zure ibilbidea hasi zenuen El Paisen lanean, gero jendeak ezagutzen zaitu Pikara magazineko sortzailetako bat izan zinalako, egun Argia astekarian idazten duzu, hilero, beste hainbat komunikabietan ere idatzi izan duzu, edo idazten duzu, eldiario.esen, El Salton, Viento Sur, Kritik, Berrian. 2008an Lucia Martínez-ekin batera kazetarion berdinsaria sortu zenuen. Iaz gainera, Amaia Alvarez Uriarekin batera Boio hiztegia edo Euskalopil hiztegia sortu zenuen, non Euskal Herriko hainbat lesbiana, edota boieren bizipenak eta hitzak edo adierak bildu zenituen. Eta honi tiraka, ezin ahaztu zure ibilbide militantea, sare lesbianistako kidea izandakoa zara, Soropil, Marioker, boiera edo lesbo feminista eta bi aktivista zaren atletik hortxe ibili izan zara, egun Larrabetzuko Zutunik talde feministan parte hartzen duzu, eta historia kolektiboaren baitan ere zure aletxoa jartzen zabiltza, amatasun boieroak egitasmoak, eta militante lesbo feminista izateaz gain, militante antiarrazista ere bazarelako, Bizkaiko oso sarrazakerian ibili zinan militatzen eta lanean, eta egun Amuge elkartean ere bazabiltza murgilduta dela Euskadiko emakume ijitoen elkartea. Bueno, ez gaitezen June zure lanbidetik kazetaritza. Bueno, niretzat pasio bat da, txikitatik izan dudana. Momentuan ez nuen, esaten nagusitan kazetari izan nahi dut, esaten nuen dantzari, lapaintzaile eta olako gauza surrealistak, edo abokatua, bai. Baina bai hartzen naiz, adibidez nire amarekin irratzaioak grabatzen dituen, hori izan jolas bat, edo eta egunerokoak txikitatik idatzi izan ditut, eta institutuan bai, iritzi artikuluak idazten nabarmendu nintzen, ez? Orduan niretzat, pasioa izateaz gain, alde batetik kuartada bat da, nahiko lotzatia naiz, eta gustoko dudan jendearekin hitz egiteko kuartada bat da. Hori zuk oso ondo dakizu, bai, daukagu egundoko privilegioa. Hori ere bada, eta bestetik eragiteko tresna bat edo, ez? Eta azkean erreportajeetan banabil foko horrekin nolabait, ez? Adibidez, Pikarako azken urtekarian atera dute reportaje bat, bi guraso baino gehiago dituzten familiei buruzkoa, ez? Eta horazten naiz esaten, nola Gasteizko udala izan zen, abanguardiakoa edo egiten erregistro zibil bat, non sexu bereko bikoteek ere izena eman alzuten, ez? Pareja de hecho izateko edo. Orduan, reportajea bukatu dut, botatzen interpelazio hori Gasteizko udalari, bazateko ze polita izango litzateken berriro ere hori errepikatzea, eta Gasteizko udalak nola baita aitortzea, bi guraso baino gehiago dituzten familiak, ez? Orduan, hor bota dut, eta oraingoz badakit bilera bat eskatu didate, aukera hori esploratzeko edo. Orduan bai, niretzat, azken boladan hori interesatzen zaitez, egitea intzidentzia politikoa edo. Beste adibide bat jartzearren, Argiarako entregatu behar dute datorren astean erreportaje bat, salatzen duena, oroar Osakidetzan intseminatzeko edo in vitro bat egiteko, argal egon behar duzula, ez? IMC altu bat baldin badaukazu, kanpo utziko dizute, gainera, gomendatzen dituzte edo agintzen dituzte dieta basatiak, ez? Igual esaten dizute, 20 kilo argaldu behar dituzu, 3 hilabetetan, edo zaitugu intseminatuko. Eta ez dago inolako laguntza, ez zaituzte deribatzen endokrinologiara edo nutrizionista baten gana, ez, argaldu eta kitxo. Orduan hori, niretzat honi buruzko reportaje bat egitea, bada modu bat, Arartekoaren gana jo nuen, eta esan nuen, aizu ezagutzen duzu egoera, hauze esango duzu, ez? Eta nire fantasia edo, bada, reportaje honen bidez ez bakarrik jendea sentsibilizatzea, baizik eta interpelazio politiko hori ere egitea. Orduan, esan dezakegu, kazetaritza zuretzat batetik dela munduaren inguruko argazki bat egin, edo munduan dauden egoera batzuk plazaratu, eta plazaratzeaz gain mundua eraldatzeko tresna ere badela, ez, zuretzat kazetaritza. Nik hori bukatu nuen 2006an eta aurrean neukan panorama zer oraindik oso tradizionala eta argia edo, ez? Zer nahi nuenik egunkari batean lan egin, lortu nuen, nolabait, ez? Autonomo faltsua nintzen eta momentu batean El Paisen soberan geunden eta kanpora, ez? Orduan batean hori kointziditu zuen interneten, ez? Kazetaritza digitalaren estandarekin, kointziditu zuen krisi ekonomikoarekin Espainiako estatuan, eta orduan batean lanik gabe geratu ginen askok, izan genuen aukera izan zen, kazetaritza eredu berri bat asmatzea, ez? Nolabait. Orduan, egun dena da, bale batetik askozaz ere prekarioago, eta bestetik askozaz ere askeago eta kreatiboago edo, ez? Gogoan dut, El Paisekoa bukatu zitzaidanean, kazetari batek esan zidan. Claro, es que El País hasi zara, has empezado en primera división, ez? Orduan, ahora, ¿qué te toca el descenso, ez? Orduan, ni horrela sentitzen nintzen gogorra.
egunkari tradizional batean lan egitea da nire ametsa, amets hori bete dut 22 urterekin karreratik atera berritan, orain zer egingo dut nire bizitzarekin. Eta egin nuen azkenean izan zen Pikara magazin sortu. Iruditzen zaidala, hori, edabide oso interesgarri, berritzaile bat, ez bakarrik ikuspegi feministatik, baizik eta orokorrean, ez? Bueno, eta Pikara magazin sekulako oparia izan da, egungo kazetaritzan panoraman, digitalki, baina paperean ere argitaratutako aldizkaria delako, eta ikuspegi feministatik. Eta, bueno, justuki kazetaritzaz ari garela, June, aipatu dugu zure lanbidea dela, baina askotan nik entzun izan dut feminista izateare lanbidea izan daitekela, ze 24 ordutan aste osoan kontzientzia feministatik mundua irakurtzea ere sekulako ariketa delako, batzutan gogorra. Honekin lotuta, eta zu kazetari feminista edo hobeto esan da, Mari kazetari feminista izan da. Laburbilduz esango nuke, Pikaran hasi ginenean, arreta jarrita genukala gaietan, agendan, edo eta, bakigu, hizkuntzaren erabilera sexista, irudiena, indarkeria matxistaren inguruko narratiba berriak, edo, horrelako gauzak, baina pizkat edukian, Eta azken urteotan egon gara, gehiago hausnartzen errutinen inguruan, edo, errutinak, egiturak, gurarteko hierarkiak, bote harremanak, elkarrizketatuaren harremana, adibidez, unibertsitatean erakusten dizkizuten arau asko zalantzan jarri, esan hori da, elkarrizketatu bati, inoiz ez zaizkio aldez aurretik galderak bidali behar, zuk adibidez, bidaltzen dituzu, eta nik bebai, badakigulako, gure helburua ez dela irapilar, hori izango da, adibidez, gobernu bateko presidenteari egiten badiogu elkarrizketa. Baina egiten badiogu, indarkeriatik atera den emakume bati, lehentasuna da, bera eroso sentitzea eta kontrolatzea, Edo hori, ez da pasa behar elkarrizketa, publikatu aurretik, Nik nahiago dut, beste pertsonarekin eraikitzea, eta esatea, aizu gustora, zeo zer gehiago gehitu nahi duzu? Orduan hori, pizkat, feminismotik ikasi badugu, zaintzak erdigunean jartzea dela kriterio bat, zertan datza kazetaritzan ere zaintza erdigunean jartzea, Edo Pikara bezalako edabide batean, hau berrian ere entzun nuen lehendabiziz, badirudi kazetariak gaudela zentroan, eta kazetariak ez diren langileak daude periferian eta daukate botere simboliko gutxiago, adibidez administrariek. Pentsatu gure organigrama, ze pisu daukan aria bakoitzak, azkenean da kazetaritza despatrializatzeko bide bat edo. Orduan, dena deseraiki behar dugu, Erronka nagusi bat da sostenibilitatea, Hau da biziraupena, bera, nik uste dute arrazoi oso argi bat izan dela, euskaraz kazetaritza feminista egiteko autua egin zuelako, eta zaila da, hortan dirua lortzea, badaukagulako gainera, ekosistema bat, non Pikara karpideak dituen, berriak eta argiak ere kazetaritza feminista egiten duten, eta orduan hor leku bat topatzea, orduan Pikararen kasuan, hori posible izan da, gaztelania hizkuntza nagusia izatearen autua egin genuelako bere momentuan, kontrasanak kontrasan, eta orduan Espainiako estatuan bereziki, baina nazioarte mailan asko zabaldu izan zen proiektua, eta lan asko atera zitzaigun bebai, prestakuntzak ematen, aholkularitza lanetan, eta orain dela gutxi arte hori zen finantziazio bide nagusia. Arpideak orain dira 2005, eta hala ere gutxi da, eta krisian dago Pikara, etengabe babesa eskatzen, orduan hori, edabide feministen erronka nagusia da biziraupena, eta hor babes ekonomikoa behar dugu. Eta gero bestetik, iruditzen zait, gaudela momentu oso goxo batean, iruditzen zait, oro har feminismoak zilegitasuna lortu duela, gizartean, eta horrek sendotu duela kazetari feministon jarduna edabide generalistetan edo feministak ez diren edabidetan, Eta hor barne prozesuak ere egon dira. Adibidez ni argiarekin super gustora nago, eta iruditzen zait, hori aukera dagoela hor eragiteko, kanpora begira, zein barrutik ere prozesuak garatzeko, eta berrian esango nuke, desberdintasunak badaude, baina antzekoa gertatzen dela, Oso deigarria iruditzen zait adibidez, bertsolari txapelketa nagusian zer gertatu den, Berria eta argiaren autua biena izan dela feminismoa izatea ardatza, Eta heterodizidentziak. Eta hor ditugu, berezkoa eta naturala podcast zoragarria argian, eta berrian, Maider Galardiren analiziak, Amaia Agirrerenak, besteak beste. Orduan, iruditzen zait, badaukagula autoritate hori, lortu dugula
nolabait eta espazio hori euskal edabideetan, baina agian esandakoa, guztiz edabide osoa despatriarkalizatzea ja, bueno, horretan bai erresistentziekin egingo dugu topo, eta, bueno, en fin, bidean gaude. Babes ekonomikoa aipatu duzula eta jakinda zu kolaboratzen duzula Pikara magazinen eta argian ere, goazen eskatzera jendeari arpidetzea, kazetaritza proiektu independente eta ikuspegi feminista horretatik jarduten duten komunikabideek behar dutelako babesa. Ez bakarrik ekonomikoa, baina bueno, principalki bide bat herriko liburutegian eskatu Pikarara arpidetzea, egun baditugu eduki asko paperean eta, bueno, bestelako komunikabideekin berdin, edo edukiak partekatzea. Adibidez euskararekin gertatzen zaigu, orain dela 2 urte egin dugula Pikaran behingoz euskara plan bat eta gabizela konpromiso sendo batekin egunerokoan, baina algoritmoak kalte egiten du. Azkenean nazioarteko proiektu bat denez, euskarazko edukiak hori, ez dira viralizatzen hain arraz, Orduan orain daukagu Telegram bat pizkanaka ditzen dena eta hortan botatzen ditugu euskarazko edukiak eta, bueno, horiek partekatzea edo eta zure eskolan edo zure lantokian erabiltzea material pedagogiko gisa, horrelako moduak ere badira, laguntzeko forma. Bueno, oroar hori normaltasun kanonak zalantzan jartzea eta normaltasun kanon horretatik kanpo gaudenon arrotasun hori, azaleratzea eta hortan, bueno, liburuko protagonistak oso desberdinak dira hien artean, batzuk Latinoameriketakoak, beste batzuk hemengoak, transmaribiboioak gehienak, batzuk zaharrak, bestea gazteak, badaude aktivista lodiak, adibidez, badaude edertasun kanonetik daudenak, adibidez azala errea daukan emakume bat. Orduan, bueno, pila bat gai ikutzen dira, baina niretzat interesgarria da haien arteko zubiak, eta bat da iraina apropiatzearen estrategia. Hau gertatzen da, Juanita adibidez, Juanita da Kataluniako marika bat, eta berak, institutuan Juanita deitzen zioten Juanita banana iraintzeko modu bezala, lumafobia gatik, eta gero berak hartu dizen hori artistikoki, eta orain da Juanita Márquez. Orduan hori lodiek ere egiten dute, supermerkatura joaten zen Joli, eta supermerkatu batean lan egiten du Jolik, eta norbait lapurtzen harrapatzen zuenean, oso ohikoa zen pertsona horrek esatea, joan bat, gorda, adibidez, Eta berantzuna zen, hori badakit lodi nagoela, esan beste gauza bat, Orduan interesantea iruditu zait hori, mankomuneko estrategia. Eta beste bat da aktivismoa, ez bakarrik disidentziari omenaldi bat, baizik eta aktivismoari. Gehienak aktivistak dira eta zauri oso sakonak sendatzeko modu bat da, esatea, bueno, nik bizi izan dudan mina erabiliko dut borrokatzeko, eta gainontzeko jendea laguntzeko du. Eta, egin nahi dut publizitate pizka bat, hau da Mer Gomezen liburua, La Rebelión de las Hienas. Orduan, Mer Gomez ezagutu nuen, Ingobernablezen aurkezpenean, Valentzian. Kazetaritza ikasle bat zean, oso gaztetxua momentu hartan, eta momentu batean, holan konfiantzan esan zidan, bera intersexuala zela, eta Ingobernablezen, berantzat superimportantea izan zela topatzea emakume intersexual baten bizipena, El Salvadorreko Nicole Santamariarena. Eta orduan, momentu hartan proposatu zidan Pikaran idaztea eta hasi zen egiten edo pseudonimo batekin, edo kazetari moduan bere izenarekin, baina 3. pertsonan edo, Doktoretza tesia egin du intersexualitateari buruz, liburu hau atera du, eta lehenengo pertsonan eta anonimotasunik gabe, kontatzen du, egiten du aktivismoa, intersexualitatetik, Orduan, hau niretzat da, gertatu zaidan gauzarik hunkigarriena seguruenik. Eta hori, eta 10 ingobernablezekin bukatzeko, hori, alde batetik, disidenteak garen ontzat, bada omenaldi hori, eta izpilu edo referenteak sortze hori, eta bestetik nahiko nuke normaltasun ereduan eroso samar daudenei interpelatu edo esateko konturatzen zarete zein itogarria den hau guretzat eta zuek ze paper duzu ego, Orduan feedback asko eduki dut, adibidez, gizon zuri normatibon aldetik, konturatu direla hainbat gauzetaz eta bueno, zeo zer eragin diela liburuak,
aipatuko ditut, hiru edo lau. Bat, Abril Melonen presente dagoena, erreportaje bat atera nuen gaztelaniaz pikaran eta euskeraz argian, eta da, ia abolitu beharko genuen etxeko langile internen figura hori, ez? Iruditzen zait interna lana, ez? Dela giza eskubideen kontrakoa guztiz, eta abolizionismoa hain bogan dagoen momentu honetan, ni asmoa zen esatea, zergatik ez duzu eskatzen bebai etxeko langile interno figura horren abolizioa, ez? Orduan, hori da niretzat bat. Beste bat, liburuan ere presente dagoena da laguntza bidezko ugalketaren industria. Espainiako estatua dela mundu mailan bigarren potentzia, itzela da, eta hortan hor barruan meloi pila, ez? Eta ardunaldi progatuena adibidez, niri bat interesatzen zait, eta iruditzen zait askotan feminismoan, gomendatzen dut nire iritzia eman baino, gomendatuko dut Itziar Alkortari zuzenbide zibileko irakasleari egin diodan elkarrizketa, hori ere pikaran eta argian atera nuen, eta hori, beste meloia. Eta hirugarrena, egun feminismoan eta LGTBIQ mugimenduan daukagun meloi bat dira tamalez terfak. Zer egin feminista transfoboekin, ni nago superetxituta, adibidez Twitter utzi dut ez matxiruloen erasoengatik, baizik eta terfen erasoengatik. Besteak beste, eta iruditzen zait, Bartzelonako genero eta komunikazio masterra boikoteatzen saiatu dira, eta noski pertsona transen kontrako indarkeria da larriena, eta oroar, daude dena intoxikatzen, ez? Orduan ni horrekin nago super keskatuta. Eta azken meloia, indarkeria obstetrikoaren. Ez dut oraindik ulertzen, zergatik ez dagoen mugimendu feministaren agendan. Orain dela gutxi egon ziren ez amatasun feministei buruzko jardunaldiak Donostin, ez? Emaginek antolatua, eta hor azpimarratu nuen gauza bat da hori, iruditzen zaidala, oraindik instituzionalki aitortu gabe dagoen indarkeria bat dela, eta medikuntza boterearen indarkeria bat, eta nahiko nuke hori, arreta gehiago jartzea horri feminismoan. Gertatu zait, elkarrizketaren bat egin didate, ez? Eta, heterosexualitatetik edo, eta ze zaitasun dituzu, eta ze zapalkuntza, eta dimuzu, gizon batekin ama izango banintz, seguruenik zailtasun eta zapalkuntza gehiago izango nituzke, ez? Orduan, ez dut idealizatu nahi ez da ere, baina berez, boio eta ez lesbiana erabiltzen dudan aldetik, elkarrizketatuak dira denak feministak, ez? Orduan hori aipatu behar da, eta denek nabarmendu dutena da, hori ez, haien bikote, denak ez dira bikote ereduak, badaude ama bakarrak, bebai, baina berez, eredu antipatriarkal bat dela esango lukete, eta bikoteen kasuan, erantzunkidetasuna badagoela hor bermatua, edo, biek nahi dute zaintza lehen etxi bizitzan, orduan adibidez, badirudi, egin zen Danimarkan edo horrelako ikerketa bat islatzen zuena, bikote heteroek umeak izaten dituztenean, soldata arrakala sakondu egiten da, ez? Gizonak hartzen duen rola delako, eta familia, ez? Dirua eramatea atzera, eta emakumeak hartzen dituelako esedantziak eta, ez? Orduan, ikerketa horretan esaten zuten, ama lesbianen kasuan ez dela hori gertatzen. Eta, nik esango nuke, mendik behintzat ez dela hori gertatzen, biok prekarizatzen garelako, ez? Modu oso berdintzale batean, normalean bi amok nahi ditugu, hori, zaintza baimenak hartu, esedantziak, eta bar, egia da gero, ere, gure gatazka propioak ditugula, baina askotan heteroek nahi dute pentsatu, erreproduzitzen dugula, ez? Heteronorma. Eta imaginatzen dute, seguro, batek hartuko duela gizonaren rola, eta ez duela zainduko, nik hori ez dut ikusi, baina bai ikusi dut lehia adibidez. Zakit, inbidiak, zeloak, mobidak, ez? Baina, positiboa, bebai aipatuko nuke maskulinitate, feminitate edo ez bitartasun ereduak ematen ditugula, gure umeei eta eskolan bebai. Agertzea gu eskolako patioan eta hor ere gatazkak ditugu. Matxiruloak sentitzen dira oso urduri, gure gorputzekin, gure presentziarekin. Eta hor liburuan aipatzen dira, eguneroko aktivismoan horrelako anekdota oso divertigarria, adibidez Nataliaren semeak eskolan irakatzi ziotenean nola funtzionatzen duen umeak izatea, ez? Ugalketa, ez? Nola funtzionatzen duen eskualtzatu zuen eta galdetu zuen. Maizu galdera bat, sakila zertarako?
Zertarako, a ber. Nire umeak adibidez askotan galdetzen du eta honek zenbat ama ditu eta zenbat aita eta dena ikusten du super posible eta orduan niretzat hori ere bada egiten dugun ekarpen bat, ez. Aste honetan, kasualidadez ere, histeria kolektiboa dabil antolatzen, ez? Jardunaldi batzuk, mai desberdinak edo, egun desberdinetan. Justo ostiral honetan nik gidatuko dut mai ingurua eta da, ja aipatu dut pizkat, ez? Sistema publikoan ugalketa, laguntza bidezko ugalketa sistema publikoan ze bazterkeria dauden, ez? Eta bata lodifobiarena, gero adinarena horri ere buelta bat eman, eta badakigu umeak izatea ez dela eskubidea, baina osasun publikotik finantziatzen baldin bada, orduan modu ez diskriminatzaile batean egin beharko da, ez? Eta aurreko asteetan lehenengo eguna izan zen aita urdunena, eta hor terfen erasoa egon zen, sartu ziren, gero Twitterren ere egin dute ari bat, emakunde etiketatuz, eta horren kontra, ez direla gizon urdunak, baizik eta emakume mutilatu eta hormonatuak. Eta hori esan du, Euskal Herriko, euskeraz gainera, Euskal Herriko erakunde terf batek. Eta hori, eta pasan astean amatasun bisexualak, orduan izan dugu programa dotore. Kompletoa. Bai. Histeria kolektiboarekin beti ondo, hori badakigu. Nola esan izan boiera, proiektu hori, Euskal Opilan hiztegia edo, hori biatu nahi baduzu zinegoaken dago webgunean, nola esan izan boiera euskeraz, eta Txalapartaren eskutik liburu formatura moldatzen gabiltzen. Hau! Bai. Ai, ze ondo. Ez da esklusiba izango hau, Bada esklusiba, edabide batean bada esklusiba, bai. Ai, zondo. Rango batzokan izan genuen bilera editorearekin, Garazi Arrularekin, eta martxan dago lehenengo zirriborroa, ez, gorriz markatu digu goitik bera, baina orain osatuko dugu eta aurrera. Orduan, aipatu duzu hori, hiztegia bizipenaketa eta bebai sorkuntza tal bat dago, oso potentea, orduan, Euskal Kulturako boieren sorkuntza pieza jaso ditugu, poesia pila bat, bertsolaritza, ilustrazioa, da lujo bat. Itzaro Bordaren errelato berri bat, adibidez, Daniel Elzari Ugarte, itzela. Eta beste proiektu bat martxan daukadana, eta printzipioz bebai zinegoaken eta histeriaren babesarekin, da bizi, erreferente bisexualak euskaraz, sortzeko proiektu bat, Oli Artolaren ideia bata, eta, berak hasi zuen proiektu hau bere kabuz, eta ni izan nintzen lehenengo elkarrizketatua, ez? Zergatik, argian biboio izeneko artikulu bat idatzi nuelako, pizkat, kontatzen nola bateratzen dudan, boiera identitate politiko moduan eta nire bisexualitatearen aitortzarekin, dena dela. Orduan, azkenean, bilakatu naiz bere bide lagun eta bion artean gabiz jendea elkarrizketatzen. Eta ekainean zinegoaken, aurkeztuko dugu proiektu osoa. Eta hori, elkarrizketak idatziz, bideoz, eta fanzine bat bai egin dugu. Zorionak eta eskerrik asko, olako proiektuak garatzeagatik, ez zu bakarrik, kriston komunitatea dagoelako eta sekulako erreferente potenteak dauzkagulako, Euskal Herrian. Boioak, biboioak, transak, marikak, denetari daukagu. Ke maravilla. Bigarren atalera pasako gara, ez dakit, gogoarekin gelitu zaren zerbait gehiago gehitzeko. Hasieran aipatu duzu, proiektu berriak, amuke aipatu duzu, eta beste esklusiba bat da, urtarrian hasiko naizela lanean, amugen. Ordezkapen bat egingo dut, orduan egongo naiz oso murgilduta emakume hijitoekin, eta piatik hasten nabil, lan zoragarria egiten dute, orduan jarraitu Instagrametik amuge, elkartea, eta bestu emakume hijitoen borroka. Ederrak direlako. Zein da, gehien gustoko duzun, ehundura. Pizkat kursi geratuko da, baina nire umearen azala. Zein da, gehien gustoko duzun, zaporea. Aditxe bat daukat, gaietak. Gaietak, el monstruo de galletas naiz. Adibidez, gaztaina eta txokolatezko galleta batzuk ekologikoak, Gaztaina eta txokolatea? Integrala. Gainera integralak, Zein da, gehien gustoko duzun, instantania, irudia edota argazkia. Paisaiak adibidez, pentsatu dute Zumaiako flitza, pena intristifikatua egotea, eta bebai anboto amilenatik, arrasolako bentatik. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Atzesan zenida, izan daiteke kras intelektuala. Orduan kras intelektual moduan Usue Alberdi esango dut, harreman oso daukagu gainera, elkarrizketa ginionetik, eta intelektuala baina haratago ere, esango dut Miren Artetxe bertsolaria gustoko dudala.
Eta beste crash bat, orain dela gutxiko crash bat, Isabel Cadenas Cañón, de eso no se habla podcastekoa, biat gustatzen. Lasai idatzi edo eta irakurtzeko txokorik gogokoena. Sofa, ordu gehiegi eta bizkarreko mina. Idatzi portatilarekin, bai, bizkarreko min, izugarria dauka. Baina betzan da edo eserita jartzen zara? Ez que txeslonga da, orduan erdiet. Balduzu ez izenik? Ba, ez izena baino, nire izenaren variazioak, lagunek ditzen didate Jun, Juneto, Junetsu, Junetxo, Junita, horrelakoak. Gero Fernandez, bai, Anderrek Fernandez ditzen dit. Eta, sekretutxo bat edo, nire bigarren abizena kasete, da, kasete como las cintas. Eta orduan, bai, kasete horrekin ere, koina ugari eta, bai. Baitu. Litroki jarraitzen dut, baina nik nahi ditut petilak, nerik ez ditut ezagutzen. Hurrengoa, zertan zara Superona, June? Superona, idazten, idazten esan nahi dut, badibidez, aktak hartzen, edo eta subentzioak prestatzen, hori da filon. Komunikatuak idazten, sutuniken adibidez komunikatuak idazten ditut asko, orduan bai, ez da oso divertigarria, baina hori izan daiteke bat. Eta gero, galdetu dio nire bikotekidari, Susanari, eta esan dit, bere ustez oso ona naizela, harremanak urestatzen, adibidez lagunak, nire kasuan nik ditut lagunon pila-pila, eta denbora pila ematen dut harreman horiek zaintzen. Eta askotan hori ez, dirudi, bikote harremana edo amatasuna daudela erdigunean, eta nik, egunean ez dakitzen bat ordu, hori, zateatzen, deiak, bizitak, pandemian ere ikusi nuen oso argi, nola nire lagun min bat bizitatu behar nuen, eta hori ezen posible, baina nire ama etortzera ni bizitatzera bai, eta nire amarekin harremana baskosa ere txarragoa da, ez? Orduan, adizkidetasuna asko kultibatzen dut. Eta traketxa? Kirola, tamales, eta gero orden ez dakitatzetik ikusten den, baina bai, garbitzea, bi aldiz saiatu naiz umeak zaintzen gaztetan. Umeak zaindu eta bebai garbitu hartzen nuen etzea, eta bi lan horiek galdu nituen, bietan kaleratu ninduten txarto. Zuretzat, erreferentea den pertsona edo kolektiboren bat? Infinito, baina aipatuko ditute. Dolores Juliano antropologoa hil berri delako, eta iruditzen zait delako, nik beraren modukoa izan nahiko nukeela 80 urterekin. Eta gero aipatu nahiko nituzke, kolektiboki edo Nikaraguako feministak, Nikaraguan bizi izan nintzelako, eta orain ja denak daude diasporan, diktadura gero eta krudelagoa delako, eta pena izugarria ematen dit, eta hori, adibidez etzeko langile gisa lan egiten hemen, errefusiatuen egoera kaskarretan, eta niretzat izan ziren, super referente eta inspiratzaile. Sekreturen bat? Oso hiletsuan izela, dualismo sexual horretan bintzat, ni baino asko zer hiletsua goazala, orduan ez ditu dela nire hilea guzti sonartu, eta azkenean laserrarekin nagoela. Mesedez, feminismoak bada kontrasanak, ez? Bizitzea eta horren ingulo dauko irakurketak egitea, zer da orduan? Ematen zidan apuroa nire alabagatik esaten nuelako, nahiko nuke, berak ikustea, hileak ditugula, eta nola nire bikotekideak ez daukania hilerik, ez, modu natural batean, baina hoean geunden behin umea eta biok, eta esan zean, ai, pika, molestatzen dizki, ez zaizkit, bat ez gustatzen zure hilea, kanketako hileak, eta esan ja, venga. Zure amets egingarriren bat? Bertsolaritza, nahi dut probatu. Benetan? Benetan, nahi dut probatu, bai. Wow! Senyora bertso eskola sortzea, orduan banabilo zer mugitzen eta ja lortzen dudan. Eta tuerk, nahi dut tuerk. Hori egingarria da adibidez, bai, ikasi nahi dut. Zein da, azken urtean, gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizu? Bi aipatuko ditut. Pilatu zaizkit, koinzitu du konfinamenduak eta matasunak. Orduan orain nabil, estanda total. Orduan, zetak nirekin topatu naiz, hori, momentu hori, subidon, eta gero dauka parte bat guzti, super sexy ditzen zait. Eta, behitu, berandu heldu naiz, baina bat batean zetak. Eta bestea, bollo feministagoa, Tribaderen The Nail World, super divertigarria, super jote du, eta hori. Pertsonalki zertan nahiko zenuke hobetu, sakondu edo garatu? Beti binaka erantzuten dut, baina etorri zait alde batetik, pertsonalki sexu askapena edo, askotan gaztetatik sentitu dudala estigma handia edo zigor handia, ez? Promiskuitatea, olako gauzak, orduan, hori behingo askatu, ez? Eta gero idazketa literarioa edo. Pendiente daukat betidanik egitea tailerren bat, edo saiatzea askatzen pizkat nire idazketa.
Ez fikzioaz, fikzioaz dut uste egingo dudanik, baina bai libreago idaztea, eta euskaraz be bai. Zer esango zenioke 5 urteko Juneri eta zer etorkizunekoari? 5 urte nituenean, nobio bat omen nuen eskolan, nik ez dut gogoratzen, tipo hori, ume hori. Nire familiak bai nik espatioan geunden eskutik hartuta, publikoki. Eta gero banituen neska lagunak eta horiekin jola sexual sekretuak egiten nituen. Orduan hori kontatuko nioke. Mutil hori ez duzu gogoratuko eta sexu jola sekretu horiek hori da bidea. Bide hori hartu zure bizitzen. Bai. Eta etorkizunekoari, ez dakit, agian piropo bat, bai. Ja, 38 urte ditut, orduan hasi nahi sentitzen, nola, heldutasuna, emakume hongan badirudiela, hori, galtzen duzula erakargarria izateko kapazidade hori, orduan, hortik piroporen bat botako nioke. Zure azken urteotako bizipenei dagokionean, egoera bitxirik bizi izan duzu profesionalki, anekdotaren bat edo? Igual da pizkat bajon, baina aipatuko dut, bere garaian eta estigmarekin hori, sexualitatearen estigmarekin. Post bat idatzi nuen Marikasitari nire blogean, puteraz deitzen zena, eta besteak beste komentatzen nuen masaje tantrikoena, eta nola, normalean gizonak joaten diren prostituziora eta emakumeak ez, baina badauden beste modu batzuk edo, Orduan gero, egin nuen korrupzioari buruzko reportaje bat, horretarako deitu nion EHUko irakasle bati, gizon bati, eta erreferentziak eskatu nizkion, Orduan, kotillatu zuen nire bloga, topatu zuen artikulu hori, eta erantzun zidanean emailez, tonu profesional batean, postdata bat jarri zuen superlizun. En plan, me ofrezco para hacerte un masaje de esos. Orduan, hori izan da, ibilbideko jasarpen matxista egoera bat, eta gainera, nire erantzuna izan zen, pizkat pedagogia egiten, eta konturatu nintzen ze impunitate sentitzen duten. Kazetari feminista naiz, kazetari feminista moduan jodut zuregana, eta emailez jarri didazu lismukeria bat, Oso fuerte. Bai, egia esan bai. Ella se corta las uñas por mí, me tiene loca desde que... Agurtzeko Anerre Guzkitzeren galdera botoko dizut. Zorioneku ala Iruña Beleia? Zorioneku. Eta hor utziko dugu, edo nahi duzu garatu? Ez. Vale. Urrengo gonbidatuari galdera ustea eskatuko dizut. Nork garbitzen duzu etxeko komuna? Eta labea barrutik eta oskailua barrutik, hori guztiak, beziki gizona baldin da. Jabaiera, oso galdera interesgarria. June, listo, placer bat izan da, eskerrik asko, berriz ere. Berdin zuri. Gozatu ibilbide berri hortan, amugen, eta elkar ikusiko dugu, nonbaiten, ziur nago Euskal Herria oso txikia da, eta gure dimentsio hauek ere are txikiagoak. Publizitatean, bonberra, birak orbita, zoragarriak, beste crash bikoitza. Gerturatu gehiago, ikustea. Wow! Horrekin bukatuko dugu aurko elkarrizketa, mila esker, June, eta bezarka handi bat. Venga, agur. Y al rato me besaba, conmigo se escapaba, pero que lo olvidara, y yo calladita parada. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.